Memoriaren plaza ekimen ibiltaria Ibarrera iritsi da. Herritarren parte hartzea sustatzen duen proiektu honen helburua, Euskadin azken urteotan gertatutakoari buruzko lekukotzak biltzea eta asaltzea da, memoria plural eta partekatua eraikitzeko asmoz. Erakusketa maiatzaren 22 arte ikustatu ahal izango da Untzagan jarritako karpan. Euskadin garai berri bat irekitzen ari gara, eta indarkeriari gabeko garaia, elkarbizitza eraikitzeko oinarria jartzen, eta bide horretan ezinbestekoa da memoria. Memoriaren guztion artean egiten dugun memoria. Memoriaren plaza proiektuaren fase ibiltariak 4 helburu ditu. Memoria jendarteratzea eta partekatzea erakusketa baten bidez eta guztion artean eraikitako hausnarketa sustatzea. Herritarrei beren memoria lekukotza lagatzeko leku bat eskaintzea. Memoria udalerrien eremuan lantzea, iraganari buruzko gogoeta kritikoak partekatzeko dinamikak sustatuz eta Gogora Institutoa ezagutaraztea eta herritarrengana hurbiltzea. Que creo que la importancia que tiene es que es un espacio en el cual todos coincidimos en su importancia. Hace 4 años y medio que desapareció ETA y parece que no hemos avanzado nada, pero lo cierto es que hemos conseguido, entre otras cosas, que por ejemplo un espacio como este, todos los partidos políticos que están en el país lo consideran como un espacio interesante, un espacio donde se está el reflejo, la memoria, los testimonios de muchas víctimas de muchos tipos de violencia y consigue que todos, por una vez, pensemos que este espacio puede venir bien como punto de encuentro para poder seguir hablando. Creemos que es fundamental y por tanto creo que merece la pena que todos los ciudadanos vengan aquí a verlo, a vivir de él, a participar, porque hay espacios donde cada uno puede incluso dar su propio testimonio, porque esos testimonios van a seguir enriqueciendo nuestra memoria. Untzagako plazan jarritako karpan dagoen erakusketak 4 gune ditu. Alde batetik lekukotzak grabatzeko eremua. Bertan, erakusketara gerturatutakoek beren memoria lekukotza grabatzeko edo idazteko aukera dute. Bestetik, Gerra Zibilaren nahiz 2007-2012 dekretuaren babespeko frankismoaren biktimen eta terrorismoaren biktimen memorien lekukotzak entzuteko gunea. Proiekzio eta debate eremuan bere aldetik dokumentalak proiektatzen dira eta mahai inguruak antolatzen dira. Eta azkenik erakusketara bertaratzen direnek euren mezuak idatzi ditzakete mezuen ormairudian baita kutxa baten utzi ere. Gogora Institutoak Memoria Plazaren web orrian argitaratuko ditu gero. Gogora Institutoak memoria plural hauek handitzen eta ezagutarazten diardu, nahi duenak bere lekukotza eskaintzeko espazioak sortuz. Orain arte erakusketa Bilbon, Durangon, Tolosan eta Gasteizen egonda.